Orduan, ba, bueno, no ez daukiten demua gehiola gehiagi kontatzeko, laugarrenea pasatuko nahi. Orduan, hau, irakasle askok esaten duen, nik segurtasunaz aiapikui. Zergatik, ze badauket informatikaria, eta orduan beak ingo ditu, nire gauza horiek, badibidez, nire ordenagailua ondo zaindu, virusak, eta horrelako gauzak, ez? Zer suposatzen da jakin beharko genukela honetan? Ba, gailuak nola babesten dira, denok daukezu mugikorra, eta denok jesten dituzu aplikazioak. Bai, ez? Edo zer gozaiteko. Eta denak noski irakurtzen dituzu baldintzak. Nik ez. Horregatik, ez? Normalen ez dira irakurtzen. Baskotan aigea, ematen baimena edo zer gauzaiteko, gure telefonon sartzeko, gure baimena argazkiak ateratzeko, gordetzeko, bialtzeko, egiteko nahi dutena. Eta askotan gure edukia beraiei oparitzen ari gea, eh? Baina hori, sare sozialetan, Facebooken, hau beste mundu bada, eh? Facebooken eta bat. Orduan, interesgarria izango litzateke minimoki, kontrolatzea batez ere gure ikaslek sartzen direnean, interneteko plazara ateratzen direnean, ba, jakiteko nola jardun, eta hori, batez ereak, beste kultura batean, azita daude, etzaie, importaiaia edo zerbialtzea, ez daukea kontzeptu hori de, ai, ba, hau, ze, bialtzen mani maeret gero ze gertauko zaitet, ez dakiz, bialtzen dituzte, bueno, nion dana euskolatan, eta batzuk, ba, hori, Eta gero ja, behin bialtzen dezunen eta zure gaiutik edo, bueno, eta zure gaiun daula ere, ja ez da zurea, ze asko topauko zenuten Android telefonoa balin baukezue Googlekoa, badakizue zuen kopia guztik argazkienak odeian dituzuela. Ze jende asko keztaki hori, eta derrepente susto batzuk, ba, hor, zue jute balin bazate, ba, korreo horretatik Google Drivera eta fotosea, ikusiko itezu denak odeian daudela. Eta hor dut, naiz eta batzuetan gaiutik ezabatu, ba bestek hor jarraitzen dute, pribatun, eh? Baina, bueno, nola askotan baimena ematen diegu sare sozialei, nahi dutenen aldatzeko eta onartzen ditugu, erabilera baldintzak eta aldatzen dituzte, eta Facebooken adibidez, oain da lagutzi pribatu zana, aldatu zuten eta gero ja ez da inpribatu, eh? Nire lagunen lagunek ikus dezakete. Eta honen baten, pentsatuz pribatu nahi gala, ba, itzengo dugu. Auskalo, norekin, bueno, eta ez palime, bueno, eta jende askok esaten du, nik ez dauket ezer ezkutatzeko, ja, baina goza bada, ezer ez eukitzea ezkutatzeko, eta beste goza bada, jakitea benetan zertan nahi gian, eh? Eta hor du ikaslei begira, ba, interesgarri izango ditzateke. Eta gero, osasuna eta ongizatearen babesa eta ingurunearen babesa ere esaten du Europak ba interesgarri izango litzatekeela jakitea. Antibirusak eta horrelako kontuak, kontraseña seguruak eta aldatzea, kontraseñak eta letrak maiuskulak, minuskulak, simboloren bat eta holako gauzak ba egitea, eh? Adibidez, datu pertsonalen babesa ordenagailu batea joaten bazate eta zuek bakizuen nola atatzen da mezutxo bat esanez, nahi dezu gordetzea klabe hori, beste bateako, eta ez dakiz zer, ba, ematen mali madiozu baiezkoa, ba, eta, adibidez, ez da susto ematearen, eh? Baina, konpartitue balin bada ordenagailu eta hori, juliteke edo zein eta ikusi zure klabe guztik, eh? Jakin dezazuela etxen, besteen, ez dakiz zer, dana ikus liteke, eta gero, interesgarria baita nahi izan ezkeo, interesgarria da, ba, konpartitutako, ba, batez ere eskolan eta hori nola ibiltzen gean, ba, historialak eta hori, ba, ezabatzea, eta horrelako, itzen duzu hori? Historialak eta hori, bueno, ze eskolan edo beste edo zein tokitan, ba, igual etzaizu interesatzen zure jardun osoa jakin dezan urrengoak, ez, etortzen dan urrengoak. Eta, bueno, baita, leio pribatua, zuek jute mali mazate, nabigatzaien olako goze, beti, bai Chrome eta bai Firefox eta horrela marratxoietatik, da konfigurazioa, eta beti eukiko zuen leio pribatua edo nabigazio pribatua. Eta horrek, ba, ez ditu arrastok engordetzen. Ordu mali mazaudete, segunda ordenagailu konpartitu baten, interesgarria baita, olako aukerak ezautzea. Bueno, eta hori bezala mila, eh? Bakarrik adibide batzuk. Ordenagailua, ui, mugikorrean, beti, edozein sare sozialetan, edozein
mugikor ez dakiz zer beti, segurtasuna eta pribatutasuna. Bi horiek dira ezinbestekoak. Jun behar zate horrea eta begiratu pixka bat, aber, nola daukezuen konfiguratu. Erotu gabe, zesan nahi dut, azkenen dena ezin da kontrolatu. Baina, mira, permisos, al micrófono, a la comunicación, a tu información social, a tus mensajes, a la cámara, a tu ubicación, ba, normalen, daude aplikazioak seguruak direnak, eskatzen dutenak behar duten hori funtzionatzeko, eta daude aplikazioak eskatzen dutenak asko zegeiago behar dutenak, baina linterna batek adidez, ez du ezertako behar zure ubikazioa, edo zure ez dakize argazkietarako sarbidea, eta barban. Minimoiek kontuan eukita, bai ez da, aurrera. Datu pertsonalen eta pribatutasunaren babesa eta identitate digitala, ez dakit Sergi Guardiolaren kasua ezautzen dezuen, bain dala gutxi. Bartzelonako futbolaria, gazte-gaztea, fitxatu zuten egun baten, eta ordu pare batekoa. Azaldu zan bere Twitterren sinatzen, kontratua, eta gero handiken bi ordura, fuera. Izan da, Bartzelonako kontraturik motzen alaburren aze ikusi zuten, bere Twitterren zeutela. Ala Madrid puta Katalunia. Eta hor duguntzan, baina hori, eta Twitterra borratuta zeuken eta dena, baina bueno, hor gehitzu zan Twitterra eta gauza beha, ba Podemoseko konzejalarekin oigoatzen zatez, gertatutako hor duen identitate digitala, pribatutasuna eta burue batez ere, ba, interesgarria. Osasuna eta ongizatearen babesa, ba, irakasle bezala, denok, ziberbulina, sexting, grooming, phishing, horrelako kontuak ere, ba, ez noa azaltzea. No, eski ez dauke denboraik, guzta azaltuko nuke, baino, ez dauke denboraik, baino, horiek ere hor daude. Ordun askotan, ez jakintasuna daukagu gai horietan, Eta ingurunearen babesean, ba, gaiuak eta gauzak botatzen ditugunean, bueno, guk eskoletan, ba, badauzkagu horrelako ontziak eta botatzeko tabar. Eta amaitzeko, bosgarrena izango litzateke arazoen ebazpena. Eta nahi honetatik oso interesgarria iruditzen zait azkena. Gaitasun digitalen utxunen identifikazioa. Azken finean, panorama hau ikusita, erakutsi dizuan panorama hori ikusita, garbi dago guk ere, ba, gure garapen profesionala, gure kompetentzia digitala, gure esku ere badagola. Ulertzen dira zuez esan egiten ez, ez dago bakarrik eskolaren esku, hau da, noiz behinka emango ditela bi orduko ikastaro bat, ba, Google Drive nola erabili. Nik balin badakit ondo kudeatzen lehenengo puntua da informazioa nundik atera eta nundik lortu eta nola kudeatu jakin ditzaket azken joerak zeintzuk diran, beste eskola batzuetan zer egiten ari diren, nola zer esperimentu, zer proiektu, zer gauza, sarean pila badaude saretik bertatik sortutakoak. Orduan, nire garapen profesionalerako eta pertsonalerako oso importantea da zerbait, ez? Gero, teknologia digitala sormenez erabiltzea ere jartzen du. Gara, horretarako sormenez ez zaigu ez dakit nundiken ateratzen. Ideiak atera behar dira, dena asmatuta dago, beste norbaitek egiten ditulako, eta beste norbait ikusi, eta zuk zerbait gehitu, eta beste herri erantzi zerbait, eta hori izango litzateke ba, teknologia digitala sormenez erabiltzea, ez? Eta horretarako, badauzkezu eredu ezberdinak jakiteko zuen integrazio maila edo zuen ikastetxetakoa ze puntutan, noainokoa dan, ez? Eta hori dako, nahi balimezu gehiago jarraitu gai horrekin, ba, SAMR eredua kontuan euki dezakezue, hau izango itzateke jakiteko, ba maila, ez? Zer abiltzen dezue, ese hori da substituteo. Ordezkatzeko erabiltzen dezue teknologia lehen egiten zenuten berdin-berdina egiteko, ba hor maila horretan egongo zineten. Eta bitaten, redefinition izango itzateke, ja hortarten badaude beste batzuk izango itzateke, erabiltzea teknologiaia beste helburu batzuekin. Ba, nik leheno erabiltzen bali madet testu bat idazteko
konpartitua lehen esan dizuedan bezala, ba, erabil dezaket hori beste ikastetxe bateko ikaslekin, ba, testu bera edo Wikipediako artikulu bat idazteko, edo bi herrien historioak lantzeko, gehi horrelako gauzak, ez? Teknologia digitala sormenez erabiltzea. Honek lagunduko dizue. Klik ez, klik. Klik a klik.